bereziki gogoratzen dut nola behin maketa bat atera nuela, ez? Nire kantekin, nik gitarra eta hotsaz lagundutako kanta batzuekin, eta lagun batek baino gehiagok esan zidaten kanta horiek bazekatela potentziala edo taldean jotzeko, ez? Ematen zutela eginak ez bakarka jotzeko, ez? Eta gogoratzen dut bereziki nola behin ja erabaki nuela banda bat osatzea eta inguruko lagunekin bilduta, lehenbiziko ensaio hori, non jo genituen kantak, nire maketako kantak bandan, eta izan zen hor ikuspegi bat repentinoa eta oso aberatsa, esan nuen, ostra, bai, honek funtzionatu dezake. Eta orduztikan Lier guztiz aldatu da, eta oso pozik nago horregatik.